Epikondiloko muskulatura automasajeatzea. Aulki batean eseriko gara, ukondoa tolestuta eta mahaiaren gainean jarrita. Beste eskuarekin muskulusabela hartuko dugu hatz lodiarekin eta erakuslearekin pintza eginez, ukondoaren ondoan. Eta alde batetik bestera mugituko dugu. Hatz erakuslea eta hatz luzea ere jar ditzakegu punturik mingarrienean eta presio txiki bat egin besaurrarekiko mugimendu perpendikular bat eginez. Automasajea 5 minutuz egingo dugu. Ez ditzatela hatzek larroazalaren gainean irrist egin.